Eta izete egon zanen? Aixi egon zanen, ahi bai. Hori bai. Hori izan zan 41 febrero. Nire haitxe etorri kolegioti, eta urte beratan. Etzerik endu jutzen sombrero duzti, asek. Kompletamente, barra. Benitekoten akordu daurreko gunen, sartzen asorti eta zeru ikusten entu. Eta gu ongitzen alikun jaimgori grazik, haitxeka atara gendu zen etzeti. Tximini iluz izan, eta oiganen egon zan tximini. Koste bagitxuz, han lotzen gara. Tailetukoa, goien dauna, balasekoa, zabalera, itzelesko, punta baterit bestera daruna zatia olasko, bueno, urroko unen ezuren topaten. Eta gure haitxe batagan batera jongo zan bat, ze adusti ezuren erango tailak eta egon zilikuten, eta jun zan, argalotzera erten tan topa jun. Joan guardia zibilena eta zeion ze, topa doaz, nonta, hili elekarri ba, ero nindozu, elkarri berin inberrun. Eta gero usotako astokaza, koxia tailak, eta iminia aika otzaratan, astoka, haukitxero zen alderdi bako txan otzara bat, eta tailak imini, eta entziakon agertu ziren arotzak eta lekua askotati agertu ziren, eta tailetu imitzen bat tapaten etzen. Eta gero eskilera baten puntan, eskilera txua ez, eskilera luzeaz, ere izan itxiutzen, eta pinta joan berak etze duzti. Bai, egon zan fine, orduan,